bikotea zarete, Unai eta Oiane. Bazkalostean mendi buelta bat egiteko plana egin duzue. Zu Unai prestatzen hasi zara eta Oiane sofan lo hartzen ari dela ikusi duzu. Aste buru honetan bikotean seta. Mendiko tontorrari jarria arreta. Mogitzen ez pazera, pronto nago eta sofan emango dezu gaurko mendi buelta. Larai, lararai, lararai, gaurko mendi buelta. Agurañeko jaiak bertatik bertara, aspaldiko partez nik barreta algara. Joan poliki, poliki, zu hiru mugara, niako platuko naiz bigarren bueltara. Larai, lararai, lararai, bigarren bueltara. Bikotekideakin ninago penetan, utxe egiten baidit nei berak gehienetan. Igual bueltatuko naiz ni gaurko honetan, zulenguan bezela goizeko seiretan. Larai, lararai, lararai, goizeko seireta. Goizeko seiraketa, zenbat berriketa, parranda egin nahian, ta ez mendi buelta. Bueno, onar dezaket gaur zure kasketa, horrela siesta lasai egingo dut eta, trarai, lararai, lararai, egingo dut eta. Oietikan sofara beti dago kotan, parrandara erten bai, ta orduan borrokan. Oian ezurekin ni nazkatu nahi zontan, txitakatera arte segizazu lotan. Larai, lararai, lararai, segizazu lotan. Goxatu egingo zaitut, orain txemu xutruk. Horretarako beste, enkantua badut. Emango alditugu orain, nik eta zuk, sofan goxo jarrita mendi buelta batzuk. Larai, lararai, lararai, mendi buelta batzuk.